Eta nik maiz aingeru naiz. Eta nik huesito naiz. Eta hauek gure laguntzaileak. Txatu duzunaz bait. Zer gertatzen den zagarra jaten duzu. Lokaditu ote du kantu eder hori, aldapeko sagarraren adarraren puntxan, puntxaren puntxan, soria zegoen kanta. Azalduko digu. Gure Pepe lagunerekin azalduko dugu. Lehenengoa, sagarra hauan sartzen dugu. Lokaditu ote du kantu eder hori, sagarra jo de la sagarra jo de la sagarra jo de la jo de la jo de la sagarra jo de la sagarra jo de la sagarra jo de la Txikiten dugu. sagarra jo de la sagarra jo de la jo de la jo de la sagarra jo de la sagarra jo de la sagarra jo de la jo de la jo. Nola jaten dugu, zertarako balio du gure ahoa eta hortzak adi egon. Hortxe funtzioa da oso garrantzitsua, ahoa, hortzak eta mia daukoa. Lau betor arrastatzeko, zortzi ebakizeko, amabiazeko agin birrintzeko, zortzi aurreko agin birrintzeko. Badari jaten dugunean, ebakitzen dugu, etortzekin zarrastatzen dugu, eta aginak birrintzeko dira. Eta ezartu bingaina daukagu. Zertarako? Listuarekin janaria. Sagarra jo de la sagarra jo de la sagarra jo de la jo de la jo de la sagarra jo de la sagarra jo de la sagarra jo de la jo de la Janaria nahazteko daukagu. Eta gero listuarekin mos egingo dugu. sagarra jo de la sagarra jo de la jo de la jo sagarra jo de la sagarra jo de la sagarra jo de la jo de la jo de la sagarra jo de la sagarra jo de la sagarra Ja bera doa. jo de la sagarra jo de la sagarra jo de la sagarra jo de la jo de la jo sagarra jo de la sagarra jo de la sagarra jo de la jo de la jo de la sagarra jo de la sagarra jo de la jo Anaitekeela. Gorria bultzat du masa berean ordailean buelta eta buelta 3 orduz liseriketa egiten du. Masa berean txartzeta. Zagarraren, adarraren puntaren punta, zorinoa zegoen kantari. Buelta ematen du. Estemean, heldu aurretik vitaminak agerian uste ditu. Zorinoa zegoen kantari, eta lirarirari, zeinek dantzatuko soinu hori. Eta lirarirari, zeinek dantzatuko soinu hori. Ongean dapeko zagarraren, adarraren puntaren puntan, zorinoa zegoen kantari. Eta lirarirari, zeinek dantzatuko soinu hori. Vitamina guztiak zergatzen ditu.
soinu